Lionen aurkako partidua etxean ikusi nuen, nire alaba txikiarekin, eta emaztea ere eseri izan, estadio gehiago gustatzen futbola, baina eseri izan. Eta gozada bat, vamos, eske ezin nuen sinistu. Emozionatu nintzen, benetan, Nire bikoterekin bizi izan nuen, nire mutilarekin, Anoetako Armailetan egon ginen, eta ehundoko arratsaldea izan zen, oso ondo pasa genduen. Gure etxeko den danak sakabanatuta, ni eta nire gizona geunden toki batean, nire amarekin, nire seme zarrena Tolosan, da nire seme gaztena juntzan Lioneaino. Momentu hartan gainera ni Bilbon neon lanen, eguerdiko informatiboak aurkezten nituen aste hortan, baina etorri nintzen Donostira, Donostin bizitzeko nire lagunekin partidua, eta izan zen pasada bat. Bueltako partiduan, Anoetan izan ginen, noski, eta partido zoragarri izan zen, pixka sufritu genuen 10 minutu edo, baina gero kontatu ginen erreala, iaziko zula inkluso, Anoetan ere, eta tokatu zen aldamenean naukala Lioneko presidentea, lehendakaria, eta futbolak horixe du, batzuk irabazi eta beste batzuk galdu. Eguardian egon zian hemen bi direktiba, Lioneko direktiba eta Realeko direktiba, eta hemen jan, eta hemen dikan Anoeta jungenan, eta palkon ikusi nun partido politioi. Lioneko bueltako partida eskatu zidaten mesedez palkora joateko. Eta joango nau, baina korbataik ez dira jarriko. Eta gero palkoak nola batia lotu itezatio. Nunbait araua da, ezin dezu ez txalorik egin, ez oiukatu, eta gu gure saltzan hobeto egoten geha tribuna este horretan. Nik enun ikusi. Ez aluan ikusi Liongo partidua. Kentzak bufanda ardun? Baina guk pentsatzen genian, ordua da denak hartu eta afariaren ordua aurreratu eta denak egin genizkien ikusteko. Eta gero baina, ze katetan ematen dute, ze katetan eta... Canal Plus! Eta... Zozketan tokatu zaizkio Ukrainiako talde bat, Bayer Leverkusen eta Manchester. Eta, hori ez dakit oso azkarren naizelako, baizik eta, informatiboetakoek txibatu egin didatelako. Eta nora joango nintzateken partidu bat ikustera, Ukrainiara agian, tokirik ez ezagunena zaidalako. Eta geografikoki iruditzen zait hori oso interesgarria, ezta? Alde batetik mendebaldera, Manchester aldera, bestalde Ukraina aldera, ezin dut errepikatu talde horren izena, eta bestalde Europa erdian, Leverkusen, Bayer Leverkusenen aurka, ezta? Betikoa, Ukraina jute marzea, eiza eta bozka nahikoa Reala ondo ikusteko. Gero Alemanira jute marzea, betikoa ere zerbezak, juerga izugarria, eta txerridun gauzak eta oso ona dute. Eta gero sukaldari izugarriak dira Alemanian, eta gero Inglaterra jute marzea, magia arte eta sukaldea bezala, musika, deportea eta gastronomia. Nik uste hirutokiak ziero onak diala. Eta atzo bertan egon nintzen ja begiratzen, Old Traffordera juteko, aber nola jungo garen. Ryanair eta low costeko hegaldi hauek bilatzen, agian Parisetik merkeago da, baina da koñazo bat gero konexioa txarra dalako, dena begiratu behar da. Nik nahiko nuke finalera joan, finalea iristen den. Eta finalea joan ebintzat gure jende joan dela. Gaur bertan ibili gara etxean, gure berrian egunkarian ibili gara, erabakitzen ze destinotara joango garen, hiru dira eta ekonomia dabilen bezala bilez. Orduan, hiruetan dudarik gabe Manchester da joan berreko bat. Inglaterra gehiago gustatzen zait, eta hor ere dagoen futbol tradizioa, eta egia esan ere atletikeko zale asko ikusi genituenean duela 2 urtean nola bizi zuten dena, eta Bilbon ni bizi naiz eta hor ikusten dituen enbidiakin pasa nun egia esan, eta orduan ez litzateke gaizki egongo. Etxean ja erabakita daukagu, emazteak ingo ditu kanpoko partiduak eta nik etxekoak, orduan, nik uste kubrituta daula. Gustatuko litzaidake, partidun bat tarteko, aitzeki hori aprobetxatu, Realaekin gozatu, aldan neurrean, eta bidaiatu. Eta esango nuke aurten, eta agian urren urtetan ere bai, Erreala deula Euskal Herriko taldea, eta animatu futbolzale guztiei, ez bakarrik Donostikoei, Erreala animatu dezaten eta viajatu dezaten, viajatu behar den lekuetara, eta gero eta bete ezagun gure talde animatzeko. Zaleak beti dira oso zaleak, ez? Donostiko zaleari beti izan zaio ez dela beroa izan,
oso kritikoa izan dela taldearekin, taldea ondo zibilenean hotza zela, eta konparatu izan da beti atletiken zalearekin, zaletuarekin, zalea beti animaten du, eta beti betetzen du, eta, bueno, uste eta azkeneko 2 urte hauetan, Realaren zaletuk hartu dutela jarrera hori, ez? Harritu egiten nau asko jendea nola jartzen dan, ze gauzak esaten ditun, nola bizitzen duen futbola. Nik ez dut inoiz ulertuko jarrera hori, baina oso bitxia iruditzen zait. Asko, ni asko berotzen naiz. Nire inguruan daudenek badakite, ni asko berotzen naizela. Transformatu egiten naiz. Jendeak, gazteak, neskamutilak, mutikozkorrak eta animatzen dira asko, ez? Nire pixkan askatuta nago, hemen kalen parkean umeak Messi eta Ronaldon kamisetak ikusten, ez? Eta gu umeak ginela ibiltzen gendun del Tolosa Club de Futbol, da gero de la Real, ez? Eta Satrusen kamisetakin ibiltzen ginen, eta orain denak nahi dute izan Ronaldo, ezta? Eta gauza hauek ondo datoz, pixka sentimentuak eta herritartasuna, ez dakit nola esan, baina pizteko. Realak bigarren mailan egondanen baino jarraitzaileak gehiago sufritu du bigarren mailara jetxia aurretikako urtetan. Ni bazkide nintzen eta asteburutan anota jute ginen, eta Realak galdu itezun. Galdu. Eta nire honik baja emanun, ze antzerkiakin eta emanaldiak izaten dituen, eta libre neukanen, partido futbola ikustea jute ginen, eta orduan galdu itezun. Da azkenen ja desesperantezen da, ni desanimatu nintzen, eta bate pentsatuko dut traidore bat naizela, hala izango naiz, baina ez zunarek merezi, diru hori gastatzeak ez du merezi. Bilakaera Realana bigarren dibiziotik honea ikierria izan da. Dena gora, eta azkenean izan da, lehen da bizi, inpernua probatze hori nik uste oso ederra izan dela. Bai, probatzia... Eta beste batzuei ere behar bada elieke kalterik egingo. Ez du izenik izango. Ez, esan beharrik. Baina, esan nahi dut, pentsatzen duzu hor mundua bukatu behar duela. Eta azkenean ilusio egiten dizu igoerako zera horrek, eta lehen mailan urte triste bat igarotzeak baino ilusio gehiago eragiten dizu. Realak igoera lortu zunen, hor ikusten da halako txertaketa sozial bat. Zatik Reala urte askotan izan da Donostiako ekipua. Da Gipuzkoako ekipua izatera ere pasa zen, orain urte batzuk. Baina belaunaldi berri batekin bat egin du, hain zuzen ere momentu berezi horiek ematen dienean. Igoerarena oso momentu berezia izan zen, han bazirudi munduko txapeldunak ginela. Eta hor gazte eta gaztetxoak, batipat gaztetxoak bat egin zuten Realarekin. Eta hori ona da, zatik, zuk garai batean emozio handiarekin bizi izan dezun momentu hori, zure bizitza guztirako hor geldituko da. Badaude jarraitzaile sutsuak eta badaude fidelak direnak. Eta bigarren mailan ere viajeak indituztenak, edozein herrita urruti jundianak, autobusak, peinak, atera dianak, hori daukateak kriston meritua. Eta horiek aidea oain disfrutatzen, ez? Nerea, erresa da, gaizkizi joanen, pues no voy. Eta oain ondo di joala, pues me compro una camiseta, no? Baina, hori hola da, azkenen lehen esan deuna, afizio hola egiten da, partiduak irabazten eta potroak barrabilak horre kanpo futbolan uzten, ez? Oraintxe ari geha ospatzen bigarren mendeurrena, hiri honetan, suntzitu intzutela, erre intzutela hiri hau, baina hala ere aurrera intzun Donostiak, eta nik uste futbolera ere aplikatu daitekela. Momentu txarrak pasadia, baina urte gutxi barru goien gaude eta txampionen gaude. Nik uste gainditzeko, egoera txarra gainditzeko gaitasuna hiri honek soberan demostratu duela. Anekdota bat, kamisetak adibidez nahi atentzio handia ematen diete. Adibidez nik umetan, Satrusen kamiseta izaten nuen, atzean Satrustegin zenbakia eta nire nintzen Satrus. Gero urtetan aurrea, eta izena jartzen hasi ziren eta aita galdetu ziren, ze izen jarri behar nuen. Eta hasi nintzen izenak botatzen, eta atzerritarrak eta bazeuden Realen, eta aita esaten ziren, baina hoi igual gero juningoek, hoi igual Madrida jungoek, Mikel Lasa, hoi Madrida jungoek. Da jarri behar batzu norbaiten izena, izan dadila hemen geratuko dan baten izena. Eta Fuentes jarri nuen. Eta Fuentesen kamisetak egin, urte pila bat egin ditut. Y se dejaba los huevos. Zan el único jugador, 5-0 perdiendo y Fuentes seguía corriendo la banda. Eta orduan, nik ere Fuentes jarriko dut, hemen atzen.
Gero gertatu zen ja presidente egin zitzaigula, eta Reala etzi joan bate ondo, eta ja lotxa pixkat ematen ziten futbola ikustea Fuentes atzean jarrita jutea. Orduan ba, oain kamiseta berria daukat, eta ez diot ezerre jarri. Eta bueno, eta eskerrak, hilarra jartzekotan egon nintzen, eta ez dioten jarri, eta ez dakit, igual, Prieto, Zuru, bueno, de alguno que ya no se vaya a alargar. Norbaiten izena jarriko diot. Atxak, halako baten ezin zula jun partidoa. Eta ni juten itxuan, zutik, porterian atzea. Gaina lotxa pixkat ematik, baina Real Madridetan netzer eta etortze ziren nien, atxan tailerretik burdinezko bola batzu hartu eta buioita. Ba. Burdinezkoak? Bueno, zeak, geoperidikoa. Erdigoi modukoak? Handixegoak. Ba, eta buio, porteroa Lotxa zan. ematen digela, ez dik, lotxa hundirik ematen telebistan kontatzen, ari aizta? Igual, aspaldiko kontu dituk eta buio etortzeuan, eta gui hola begiratu eta hola itezigun. Komai dios hola itezigun. Eta gumek, bensos. Ba, eta gero, partidua zanean gauez, deskansun bokailua jate genuen. Eta orduan, Kosta eta gure etxian, beti papera hauan, tortella txoixo nahi, eta oliotuta gatzen marroilua, azkenian papel albal komentzitu genuen amai, bestela ridikulo etxe dugu. Eta ua botatzen nituen beti Polizi Nazionalai. Ara? Hola, tak. Eta batzutan Polizi Nazionalak hola itezian. Orduan ez baitzian barrua sartzen. Eta hola iten zian, jo baina betikoa, ez baiten, eta hola bat ez